Ongi etorriak guztiak jaunaren etxera. Dozenta prekariez estutalarriren agurrera. Goian bego, dozenta prekariez estutalarri. Zoritxarrez, dozenta joan zaigu. Eriok du eraman. Ez da bapatean gertatu, luze jo du. Lehen sintomak 2010ean agertu ziren. Rodríguez Zapaterok eta UPNek langile publikoei soldata nabarmen jaitsi zietenean. 2012an, oinazeak handitu ziren UPNren eta PSNren arteko koalizio gobernupean murrizketa basatiak ezarri zirenean. Ratioak eta irakasorduak gora joan ziren, 800 lankide kaleratu zituzten, eta lan gainzama biderkatu egin zen. Hurrengo urteetan, mina gorputz guztira zabaldu zitzaion dozentari. Soldata izoztuta eta erosalmena etengabe galtzen. 2025ean, Hezkuntza Departamentuak eskuineko sindikatu espainolistekin ituna sinatu zuenean, hezkuntzako ituna, kataplexiaren lehen zantzuak sumatu zituen. Eta egon ezina areagotu zitzaion 2026ko aurrekontuak onetsi zirenean. Tamalez, bere egoera franko okertu zen, Nafarroa garaiko langile publikoen estatutu berri hau ezagutzean. Azken kolpea jaso du, dozentak, ikusirik ez dagoela batasun sindikalik estatutu honi aurre egiteko. Tamalez, dozenta ez da biktima bakarra izanen, langile publiko gehienak baizik. Nafarroako gobernua saiatzen ari da propaganda egiten estatutu berriarekin, baina sarri agerian geldituko da iruzurraren tamaina. Borrokan jarraituko dugu lapurtutako erosalmena eta ukatutako eskubideak lortu arte. Agur, dozenta, agur, beti gure bihotzetan. Zoazte jaunaren izenean. Agur laguntasuna, lehia orokortu da. Baina estatutu gabe, guk lortuko dugu, denon borroka, egin dezakegu. Troiako zaldi hori, bakea maiguzu. Agur estatutua, agur, agur, agur. Agur estatutua, agur, agur, agur. Steilasek gogor kritikatzen du administrazioan ezarriko den estatutu berriaren onespena. AFAPnak, Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek sinatua, langileontzako kaltegarria delako. Hauek dira arrazoi nagusiak. Azken 10 urteotan galdu dugun erosalmena berreskuratzea ukatzen digu. Modu zitalean, lotesle egiten ditu jardun profesionalaren ebaluazioa, eraginkortasuna eta emaitzen lorpena. Eta estatu mailan 3 urte lehenago onartutako eskubideak ez ditu ezartzen.
Desde Steilas consideramos el nuevo estatuto aprobado por la Administración y los sindicatos AFAPNA, comisiones y UGT un texto realmente preocupante y lapidario para el personal docente. Las principales razones son que elimina la posibilidad de recuperar el poder adquisitivo robado al profesorado en los últimos 10 años, que liga de manera perversa los complementos salariales a una evaluación del desempeño, de la conducta profesional, el rendimiento y el logro de resultados y que no establece derechos ya aprobados a nivel estatal desde hace más de 3 años. Gora hezkuntza publikoa! ¡Viva la lucha docente!